lehen aurkitu zuen bidea bendik ere hobeto egin duela, ez? Aspaldi ez bezala estilo harin, fresko eta gazte bat, eta gaztea tokatu genuen liburu horretan, horrein gogoan eta aurkezpenean esan nuela, igual berari esfortzu handia zaila zehatzu, baino esfortzu handia nagarik izan eta ikusten zen liburuan balako jende gaztearen gana iristeko hizkera, jerga eta hitz berriak sortzen alegina egin zuen, uste berari erresipetzen zaioa, nik ez dut uste horretan erresa dani, eta bideo horretari jarraitu du, jende gaztearen gana iristeko benetan uste dugulako gazte literaturan horren premia bazegoela, ez? Badakigu gazteak ez direla errex murrizten literaturara, neko dute beste zerbait, eta tamalez euskal literaturara ere pixoak gehiago kostatzen zaie. Eta hemen, apuntuko dute aurreko liburuan bezala, elkarrizketa bixi-bixian, WhatsApp bidezko mezuak, kantak, pixoak beraiek komunikatzeko erabiltzen dituzten zehar guzti horiek, eta Jon hortaz baliatu izan da jende gaztearen gana iristeko. Eta gero, berak beste pixka bat azalduko du gai hau, baina liburu honetan ere, eta hori azpimarratu nahiko elkarretik nolabait ere, zea berezia egin da irakurle eta idazlearen artean nolabaiteko harreman bat sortu nahiko genuke, eta Jonek kasu honetan interes berezia du bere irakurleak bere liburuaz zer pentsatzen duten jakiteko, idea berriak emateko, iritziak emateko, nolabaiteko hartu eman bat, ez? Horretarako, liburuaren kontrazalean ikusiko duzue telefono zenbaki bat, WhatsApp bidez idazlearekin harremanetan jartzeko aukera emango duena, eta liburua iritzen badezue atzeko aldean, nolabait ere egiten zaio sarean, zintzilik bukoskitribu.com helbide honi, eta baita bere kode QR kodeari bere bitartez nolabait sarean zehatzeko, murgiltzeko, eta bertan irakurleak aurkitu izango du bai liburuari buruzko informazioa, bai egileari buruzko informazioa, baina hori baino gehiago nahiko genukena da aktuen bat sartu eta bidean aurrera egin ala, horretuko dituzue bideoak, proposatuko ditugu hartuan emanetarako ideak lehiaketak, sariketak, baina momentuz nahitzat hori da argitaletxetik eta Jonek bereziki egin nahi izan duen alegina, ez? Nolabait ere, Bukowski tribu hori osatzen eta mamitzen jarraitzeko eta egilearekin harreman berezi bat edukitzeko, eta nolabait ere nik uste gazte eta irakurle gazte eta euskal literaturari bide batez ere mesede egin horiokela beste literatura